Zapatu honetan, irailaren batean, kalerik kale, kalean txerki jaialdiaren bigarren edizioa ospatuko dute Mundakan. Eusko Jaurlaritzaren babesarekin Mundakako udalak eta Zuar Prest zirko taldeak antolatutako aurtengo jaialdiak, antzerkia, zirkoa eta musika herriko kaletara ekarriko du berriro. Bigarren edizio honek berrikuntza batzuk eskainiko ditu, haien artean Mundakako sarren egoitza bietara helduko diren ikuskizunak. Udalaren aldetik, kalerik kale jaialdia kudako denboraldia apur bat gehiago lusatzeko eskaintzen duen aukera azpimarratu nahi izan dute. Labur geratuten da asko apurtxu bate udie Euskal Jaiagaz amaitzute abuztuen amaieran, hau da, pasadan hastien, orduen, jentiek eskatu etzen dozkun, jo, ez da hengo surfeko egiten sana pro edo, da, bueno, ba, hori ezin eskue izen da, komplikaue da, da, bueno, ba, orduen, kalerikalegaz hasi ginen arte kalegaz, da, bueno, holan jarraitu dugu, da, azkenien antxa geratuteko dala, bale. Iazko edizioaren arrakasta azpimarratu ondoren aurten antzerkiaz eta zirkoaz gozatzeko aukera eskainiko dituzten ikuskizun ezberdinei buruzko azalpenak eman zituzten jaialdiaren aurkezpenean. Hemendeko gua Imar Tazia, hau da zirkoa, zirko ikuskizun bat, oso sensiblie dana, bera pertsonaia ba, jaiotzen da horko sako batetik, eta azten da leku bat non bizi, dano behar dugu leku bat non bizi, eta bueno, ba, berak topatzen da ba, zirkoaren bitartez eta mugimenduaren bitartez. Zirko ikuskizun bat da oso teknika ona deko, bai ez da bera bakarrik berake azalduten da bena, ez? Hau egongo da goizien, ez goizien, ez arratzaldien, arratzaldeko... arratzaldeko 6:30. Gero, Ana Kapilla, berak zabalduko dago jaialdize, bera eta Kike Mora, zando da ez ba, Kike Mora ba, korrontze taldien, eta hainbet taldetan egonda ba, jotze, musiko moduen, bera Andaluziako da, bai, bueno, bilon bizi da indala hainbet urte, dantza klasikoti dator, da garaikidea baitzen dago dantzan, eta bera gongo da, egoitza bizetan dantzan. Lehenengo bihotza guretzean, goizeko 12:00, eta gero ja arratsaldien, arratsaldeko 5:00. Trotamundo, zenek Argentinako ediez, bai, ebe, bai, ba, Bilboko kompani bat da, zehain beturte ja dauzela ja Bilbotik, da ebren ikuskizune da historiaz duen baul, ebrek atzestuko dabe goizien bebai, 12:30, egongo diez frontoien, eta, bueno, ba, ebrek etzen dabe ikuskizun oso erraz bat. Diez bikote bat, duzenak plaza baten bile, non antzestu. Eta arduen, bueno, da, diez pertsone batzuk oso, oso humanoak, ez dakit zelan esan. Osa, da histori erraz bat, bikote batena, zer pasatzen jaken euren artien, osa, zelako liskarra deki ezen, edo zelako maitasune, ez dakiz zer, eta hori. Eta hau kontaten dabe, ba, zirkoan bitartez. Hortzmuga teatroa, ba, bueno, gurasmoa bai izan da, Hortzmuga teatroa gaz batera, ba, Mundakako jendie gotie, eskerrik asko. Mundekarro rekegoti antzestuten, Hortzmugaz teatroagaz batera, hori izan da gure asmoa, baina, bueno, azkenien ez da lezurten, ba, bueno, eurek laurek egongo die bakarrik, eta bueno, ikuskizun hau doa, ba, atzo batzun historiz da, ba, zelan urteten dizen, ba, zilotik edo egoitzatik zer dan, eta da, egon biharrien orge sarritze, da, pastiek hartuten, o, telebizte ikusten, edo toitzeitzen, edo lobiegaz, ez dakit zer, ba, bueno, ba, zela neurteten dizen, eta reibindikaten da benz, euren egaztetasune, ez? Eta pertsona dizela, eta makumiek, eta hori. Eta arduen, bueno, ba, eureke hartan dizedeko je, jendie emobiduten, eta seguro nao, ba, Mundekar guztizek emingo da biela altzata, da, moviduten, ikon ganaz de hacer cosas.
Gero, piensa el Wilbur, honek, esan dute zen kompainize diez, kompaini euskaldunek, eta gero, ba, orten bebai egin dugu apostu kanpoko kompainize karteko, piensa en Wilbur Aragoieti dator, bere ikuskizune Wilbur da, eta doa, ba, tipo baten historiz, jo kontate, ez da historirik, da mutil baten egunerokotasuneko zatitzu bet. Berak eitzen da bain bete kirola, da kirola eitzen denbora guzti zen, bai eda oso pertsona tipo medio torrente dolan. Da, purtsuet hori. Orden, bueno, ba, komedia da zirkoa. Eta gero, ba, maitzuteko aurtengo edizinue, ba, okingo dugu la banda del otro, afalduta gero, ja marter dizetan, apurtzue gabara, plazan bebai, Wilburren moduen, eta, bueno, ba, okompanize, ba, diez iru ieslari, oestetik datozen, Andaluzia ti datozonek, eta berek ez datea be, ba, Andaluzia komende baldera, erungo da biela jendie. Datoz kolpe bat emoteko esperoan, da azkenien ba, eurek hartuten dabe, hori kolpie. Eta, bueno, ba, musiki egiten dabe, berbasko eta zirkue, oso dinamikoa da. Antolakuntzako kideek azaldu duten moduan, berrikuntza modura ere jaialdiaren poltsak jarriko dute salgai 5 euroren truke eta jaialdiarentzako bereziki etiketatutako mundakako aka garagardoak salduko dituzte Goikoa tabernan. Herriko hainbat laguntzaile eta Bolondresen lana goraipatu dute ere udalak eta Izaskun Agresarobek jaialdiaren zuzendari artistikoak. Egongo diez talde bakotzetik regidore bi mini duguz, egoteko ba, bueno, talde ba, purtsu bat ba, arreri eitzen, kontrolaten apurtzu bat zerbier bada ben eta hori, eta horrek egongo die ba, ikuskizunen barruen bebai, ba, purtsu bete ba ikusten da ber publiko ez pasati ba zenaren aurretik eta hori bai bai animatzen dugu mesez ba bakoitza ba bere umetzuen arduria hartuti, ez? Ba ez hartuteko zenatok ezen aurrien aurretik ezpotateko gauzek artistari eta hori.